Santos naiz, 11 urte ditu, Urreta eskolan ikasten dut eta 6. mailan nago. Eunikuin hitz gutxitan liburua irakurri dut. Jose Antonio Ormazabalena. Irakurtzea eta dantza egitea gustatzen zait. Horregatik parte hartu dut lehiaketa honetan. Eunikuinetatik 10 gustatu zaizkit. Adibidez, trena eta eguzketa izarra. Trena gustatu zait munduari buelta oso eman dutelako eta gidaria ez delako konturatu. Eguzketa izarra gustatu zait, baina ez dut nahi niri hori gertatzea. Ere bai gustatu zaizkit 6 hitzetan beti presaka, ingelesez eta txokolatezko eskua. 6 hitzetan gustatu zait, naiz eta ebiliak nazka eman. Beti presaka gustatu zait, tximista baino azkarago ezin delako joan. Ingelesez gustatu zait, esaten diolako bakarrik isilik egoten dakiela ingelesez. Amaitzeko ere gustatu zaizkit korrikalaria, amesgaria, gauza bakarra eta haurra zehazka. Korrikalaria gustatu zait, balegarria delako. Amesgaria, arme-armalan asko egin izan behar duelako. Gauza bakarra, galdetzen diolako zer gauza eraman ez zuen eta bera erantzuten dio zer gauza eramango zuen. Haurra zehazkan gustatu zait umea gustatzen zaizkidalako. Animatzen zaituztet lehiaketa hauetan parte hartzeko. Behintzat niri asko gustatu zait parte hartzea. Agur, ondo pasa.